Irailean brigada kanpainari hasiera eman diogu, eta aurkezpena brigadak aurkeztea zara, bai aprobetxatu nahi izan dugula, Askapenako 35 urte betetzen dituen aitzakiapean, hemen Iruñean gure egoitzan elkartu, eta hori da aurtengo gure apostua, ez, brigadei berriro heltza eta berriro presente jartza internazionalismoaren tresna garrantzitsua hau, ez. Ulertzen dugulako Euskal Herrian urgentzia berezia dagoela internazionalismoa indartzeko, ez, eta bide batez ikusten dugu, bide hortan ikusten dugu brigadak erramienta eta tresna oso eraginkorra izan daitezkela, ez. Brigadak badirudi eman lezake, pentsa dezakegu kanpoz behintzat eman dezake bidaia politikoa direla edo kanpoko beste herrialdeetako herri borrokak ezagutzeko esperientzia bat direla eta horraz maratu nahi duguna ez dela hori, ez dela esperientzia pertsonal bat, ez dela formakuntza pertsonalerako estantzia, baizik eta alderantziz, ez? Brigadista bat hemen errotuta egon behar da, hemengo borroketan errotuta egon behar da eta Euskal Herriko borroketan konprometituta egon behar da eta hortik abiatuta egin behar ditu harreman militanteak beste herriekin, ez? Horrela ulertzen dugulako ekarpenik eraginkorrena beste herriekiko ere geurea askatza dela bai nazional mailan eta bai sozial mailan. Eta ikaskuntza prozesu bat, ikasketa prozesua, bi norabidetako ikasketa prozesua eta ikasketa horren emaitzak Euskal Herrian garatu behar ditugula, ez? Jasotzen ditugun irakaspenak beste herrietatik eta beste herri borroketatik hemen aplikatzeaz arduratu beharrela brigadista hori. Esaten dugunen Euskal Herrian errotuta egon behar duela brigadistak edo Euskal Herrian aktibo egon behar duela internazionalismoa indartzeko, adibide garbia dugu egunotan, adibidez Donbasen gertatzen ari dena, ez? Hori ez zaigu helarazten komunikabidek hori ezkutatzen digute eta ez, Euskal Internazionaliston lana hori da, ez? Ikusaraztea zer ari den gertatzen benetan ez dela Rusiaren mehatxu hori ez dela aitzakia, ez? Aitzakia badela beste mugimendu batzuk egiteko eta zentzu hortan Euskal Internazionalistok kalera atera behar dugula hori salatzeko. Brigada kanpainaren lema izango da 35 urte udagorritzen. Lemak eman dezake udak gorritzen ditugula, ez? Horretan ari garela eta alderantziz lema honetetik gehien gustatzen zaiguna da ez dela uda gorritzen, uda ez delako uda bakarrik, uda azkena da, uda berria da, uda bera da, bai? Uda gorritzen kontzeptuari urte osoko zentzua eman egin nion, ez? 35 urte aramatzagulako, urte oso horiei toke gorri hori ematen, borroka horretan. Eta gorria, zergatik gorria ez, gorria borrokaren kolorea delako, ez? Sozialismorako bide hortako borroka delako, edo herrion askapenerako borrokaren kolorea gorria delako, ez? 35 urte aramatzagula imperialismoari aurre egiten, 35 urte aramatzagula militante internazionalista formatzen, 35 urte aramatzagula harreman militanteak sortzen beste herriekin eta 35 urte aramatzagula internazionalismoa antolatzen Euskal Herrian, ez? Neurri baten Euskal Herria eraikitzen internazionalismotik. Foku berezia jarri dugu Europan, ez? Eta aurten ere apostua lehentasuna Europa da, ez? Askapenak azken urteetan foku berezia hor jartzen arrazoia, ulertzen dugulako askotan, ez? Kanpora begiratzeko joera handia dagoela eta hemen badagoelako zer egina, ez? Neurri batean beste Europako beste herri langileekin urgentziaz aliatzeko beharra ikusten dugulako, klase jazarpen marko bera konpartitzen dugulako, ez? Europar batasuna eta horren aurka antolatzeko beharra ikusten dugulako eta aliantzak josten jarraitzeko. Idatzi beldurri gabe askapenaren emailera, brigaden emailera, brigadak@askapena.eus edo webgunean bertan ere edozein zalantzan aurrean irakurketak eta informazio gehiago bertan topatuko duzue.